Nerea, ez dizut nik jarriko gaia, baina zuk adi entzun. Aita, ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gure klasean zabaltzen, ziren unean biate, patiora joaten ginen, gu 12 bitarte. Eta orduan jolasek etziguten egin kalte, soka saltoan zenbat min, ta batzutan zenbat arte. Ni ere nintzen ibiltzen, jolas hortatik aparte, beti aguantatzen nuen 60 saltora arte. Beti aguantatzen nuen 60 saltora arte. Buruan bikoletata, praka barrenak tolestu, lehenengo orkatila bat, jolas hortan nun tolestu. Denborarekin kantu hau, ez alda pixkat trakestu, zoritxarrez ez paikinen, jokoan denok nahastu. Neskok zenbat belaun eta zenbat ukal ondo laztu, eta mutilek ez zuten sekula hontan jolastu. Eta mutilek ez zuten sekula hontan jolastu. Zenbat urtekin ezkondu, gura duzue benetan, eta zergatik ezkondu, behar gara mundu honetan. Zergatik soilik gizon bat, sartu gure oetan, zergatik bakarraz bizi, pozik gure egunetan. Bani enaiz ezkonduko, aitortzen dut orain bertan, lehen hortan jolasten nintzen, ta orain ezkutaketan. Lehen hortan jolasten nintzen, ta